1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. 7 zer? Astean egunak? 7 txasoak? 7 pekatuak? Ez, 7 arte derrak. Gaur, 7 arte derroietako batean murgilduko gara. Zenetan, pistat emango izuet. Kaixo launak eta gotzon huegun, ongi etorri, zer moduz? Kaixo ondo. Dena ondo? Dena ondo. Ikusi gaina ez zaizela eskutzik etorri, edo otoria, Bueno, bai, lamina bat ekarri dut, orain erakusketa bat daukat, Kristinenean, eta, bueno, pixkat han ikusi daitezken lanen bat ekarri dut. Bikain. Adibidez, eskultorian lanak. Artetan badazek 7 arte daudela, zenbagarrena da eskultoriana? Lehendabizikoa. Lehendabizikoa? Ez, baina bai. danak ez dile berdin esaten, ez da? Bueno, baino, zesan beharko dugu, bai. Lehendabizikoa eta bakarra. Ani uste nun sukaldaritza guala aurrena. Bueno, horre ez, bale, satu dezakegu. Zemuz moldatzei sukaldian. Bueno, ez oso ondo. Ezain ondo? Nahiago ditut zintzelak eta mailuak eta trintxeak. Antzekoak, Zeo zer egingo dugu. Gaur elkarrekin eundoko pepitu egingo dugu, berezila, ogitarteko bat, baino kruasanan barruan. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, garatuko izuet errezeta, nondik noaino ingo deu, eta zein behar deun gaurkoan, bale? Esan duen bezala, ogitarteko bat ingo deu, baino, ogila berren kruasanan erabiliko deu. Eta kruasanan erabiliko deu, era berezi batea ere bai. Ez deu irikita barruan sartuko genero bai. Ingo deuna da, behitu, hor zapaltzen azten bagatutan puskatu itea. Orduan, ezetasun pixkat emango dio, zanpatu deko deu ondo arrabolakin, fin-finak utziko ditugu, eta bilak sartaian markatuko ditugu, eta bat izango bekaldia eta bestia goikaldia, bale? Bilak erabiliko ditugu. Gero ingo deuna da hemen xerra, gatza, piperra, eta batzu jakin prejitu. Normal, pepito normal izango baliz bezala. Gengo deu saltxa bat, ola marmelada antzeko bat, ingo deuna da tipulina txikitu, erregozi sartaian, ondo gorrituta da honian, botako jo irugilarra, jarraituko dugu goxatzen, eta gero whiskia botako dugu pixkat, eta murrizten utziko dugu. Eta hori ere bai, ogitartekoan barruan sartzeko erabiliko dugu. Eta beste bi gauza ere bai, piperrak hemen dazkaunak, xerretan moztuko ditugu, ondo goxatu, ogitartekoan sartzeko, eta hemen arrautza, ospina, olio eta gatzakin, maionesa prestatuko dugu, eta hola, xoxito ibiltzen baga, hori emango jo, bale? Eta hau dena, ogitarteko egiteko. Eta geho lagungarri, entxalada jarri dugu, guain duakizu eskarola neuko letxua eharra dela, ingo dugu hemendikan bertara jarri, uretatik pasa, ondo garbitu, gero dakau pomelu eta laranja, gajo kateako izkilo ondo, gajoak entxalada egituko izkilo, gazta pusketetan, mazpasak, tipulina, eta hor dakaun ziapiakin, dala mostaza, ziapia, horrekin, ingo deuna da, hemen ateatzi zaigun juko pixkatekin, gatza eta olioakin, alinito bat prestatu, entxalada dinatzeko. Ados? Primeran. Oso ondo. Bueno, azteko eta behin, ningo dena da, lehen da bizi, barazkik goxatzen jarri. Eta zua dioz letxuakin jarri zaite. Hemen, hau ondon jarri hemen, eta jutezea harrapatzen hemen digan. Vale. Jendia hori ja gehiago guztatzen jo, baina berdiare bere ikutu daka. Dana esartu, baina laurden batekin hordiakin nahikoa deu, eta jun pixkanak agotatzen, eta gero bai, ja, hau, uretan jarriko deu, uretan 5 minutu, ura horik endu, ondo garbitu, eta gero ja lehortuko deu, bale? Ontara goitutan nago. Venga, bale, hori ze irelan izaten leketxian, letxu gara, bale. Venga, ekin ba horrei gotzon, eta esan dakoan, ni barazkia goxatzen jarrikoet. Bueno, konta iguzu, Kristina nean esan dezu zaudela, ez da, guantxe, erakustaldiakin? Bai, abenduak 27 izan genuen inaugurazioa, eta martxoak 16 arte. Ostra, osea, 3 hilabete hongo zea bertan, Bai. Zer topatuko duguan bertan? 3 zona daude? Bai, nolabait, azken urteetan egindako egurtailako mural handiak, nolabait, inspiratuta daudela naturan eta zientzian, eta gero beste 4-5 eskultura,
pixka eta matasunean oinarrituta, pixka eta matasuna eta natura arteko erlazioa edo nolabait azpimarratzen. Eta, bueno, gero marrazki batzuk, lamina batzuk, hori da pixka horrela. Vale. Hoi guztia, ze topatuko duguan? Ba, akite urra emate jozula, harrikiai, guain vinilo, ze topatuko duguan? Bai. Hoi dena, antzekotasunaka, o zona bakoitza bere historia daga, o... Ba, azken urteoko lanak edo ikusiko ditugu, formatu handiko egurrezko muralak, Vale. egurtailan egindako teknikarekin, gero bost bat eskultura daude, eta lamina batzuk ere. Lamina horiek pixkat ere muraletan oinarritutako marrazkietan eginda daude. Vale. Eta bai, dena egurrean. Naiz eta material gehiago lantzen ditu, tarria, brontzea metala baita ere, baina Vale. egurra tarria dira nire material gogokoenak. Deikain. Eta, esan dezunean mural hori haundila egurrezkoa, zen nolakoa? Haundila esatezunean ze... Bueno, Zer handiena da, da... 2 metro, 2 metro, Bai, handiena da, horrelako bai, mural handi bat, no 2 metro alturan, bider 3 zabaleran. Mural hori gainea pixkat esanguratsua da, zen fisika kuantikoan oinarritutako mural bat da. Hobe. Non ikusten da, bi partikula subatomikoen talka edo egiten dutenean, ateratzen diren irudiak eta, ordan, bueno, pixkat tematika aldetikan ere pixkat ezberdina da. Eta hor, moitu itea, bizirik handa, o talka hori ikustea, o batatik bestea moitu bergea, o nola... Ez, bakoitza behiratzen duenean, ez eta geldiri begiratu, burua bai mugitzen zaio. Bai, Bai. Ona. Bai, dena espiralez osatuta dago, pixkat, irudi hori Vale. asko gustatu zitzaidan mugimendu horregaitikan. Vale. Bai, nolabait, nire lanetan edo bilatzen dudana da mugimendu bat sortzea. Osea, geldikan egon da murala, movimentu bat sortzen da. Bai, hala zango nuke. Ona, ikusi beharra dago, bakizue. Kristina, nean, Martxo baino lehen egun. Martxoak zer egun arte zan dezu? 16 arte. 16 arte. Ondo. Eta sinkronizatuta dago bata bestiakin da... Ba, pixka sinkronia, bai, dena lotura bat dauka. Nolabait, ni mendian bizi naiz. Bai. Azkarate izeneko herri txiki batean. Vale. Arabarko mailoen azpian, eta basoa da nolabait inguratzen dagoen ekosistema edo nolabait esateko. Orduan basoan ikusten ditudan eder irudiak edo erabiltzen ditut inspirazio gisa, eta gero horiek itzlatzen ditut lanetan. Ona. Eta orduan hori pixkat ikusiazeko, bai, basoko irudia, nolabait esateko. Hori zukaldean bezala, izan beri, aurrenengoen ez da, teatzen beti ez da? Beti ez. Probatu ikusi mekatzi lamar basoan beste ikusi nun. Bai. Naiz eta idei finko batekin jun, gero batzutan, ba hori, ez duk buruan duzun ideia ateratzen. Beste batzutan onerako izaten da baita ere. Hor ere sorpresa daude. Pentsatzen zukaldean ere... Nahi gabe, inventatu iten dia gauzak eba, ez da? Akasartziak, ez da? Gauza da hor egon beharra. Baina beti bai esan dezun bezala, basua, natura eta hor da zure lanak horrekin zer ikusia handia eukitzen du, ez da? Bai, badamazkit urte desente. Ez ni bilatuta, ez da ere, nola bai, bizitzak eraman nau inguru horietara. Bueno, ja txikitatikan ere, nire ikastolare basoan zegoan, orduan, lotura handia izan dut beti basoarekin egia esan da. Ona. Gure antzekua gertatzeko itxasuakin, gure ni hor ondartan jaio naiz, eta zinean itxasuakin beti lotura. Ni itxasuekin ere nola baiteko, zen gaina zarautzen urte askotan bizi izan du nintzen. Nire gurasoak zarautzen ezagutu ziren, nire bikotea zarautzen ezagutu nuen, eta nire alaba zarautzen jaio zen orduan. Me katxi lamar, bai, oso bihotzeko herria da zarautzen etzeko, bai, esan da. Bueno, eta mendira zeatik anjuntzinean, orduan. Ez que taukatorrako erantzun bizitzak eraman ninduen. Bai, bikotea eta bio nahi gendun mendialdean bizi, edo baserri batean bizi, eta estudio egin, da talerra. Eta orduan, bueno, horren bila genbiltzan, eta aurkitu gendun terreno zatitxo bat. Non aukera gendun etxe bat egiteko, eta azkarateko herrian zan, orduan, unginen ikustea, gustatu zitzaigun, eta ala hasi ginen. Lehen daiziko aukera zan ere, itxasuan nire izugarri gustatzen zait. Zarautzen egitea zeo zer, baina, bueno, garaietan etzen posible izan. Eta han bukatu zendun. Ba, han bukatu gendun, bai. Bizitzak eraman gintuen. Ala izatea. Eta batzutan horri inbiertza jo kaso, gune edo esate igunan kontrakoen, eta esate gure kaso inbiertza jo. Nire nola bai, horrela gertatzen zaizki gautzak, bai. Bueno, eta egurra da zure lanin oinarria? Egurra eta harria. Egurra eta harria. Zingoan nuke esan zein gogokoena. Zein maitezuko jo ama o aita? Karo, bueno, hortan amak, baina... Onda
Baina bai, zingo nizuk esan. Egurrak gauza batzuk ematen dizkit, harriak beste batzuk. Egurrak goxotasun bat ematen dizu, kalidade bat, harriak beste nortasun bat dauka, indar bat, baina delikadeza bat baita ere. Harria igual gorroen, baina fragil, joe galdi berian, ez da? Horretik, eske oso material delikatua da. Eta horren iztugarri gustatzen zait, bai, kontraste hori. Eta egurrian adibidez, egurra mordoa dago, ez dakit segur motakin iten zuen lana, hor erabiltzen zuen o aritza, o pagua, o makala, o zerrekin aritza. Begira, izendatu dituzun egur guzti horiek landuta dauzkat. Danak lantzen duzu, urkila, ere bai, adibidez? Baita. Saiatzen naiz, bertako egurrekin lan egitea. Gure basoetan edo aurkitu ditzazkegun egurrekin. Baina bai saiatzen naizela, ja... Ilargiarekin, moztuta dagoen egur batekin lan egiten, gero behar dituen urteak utzi ondo lehortzeko, horri garrantzi asko ematen dio. Lanean hasi baino lehen produktoa, nola bait, pizka zukaldea metzela, ez? Ja, inberden lehatza ona izatea, ez da? Emaitza oso ona ezin datea, materiala ez bada ona, ez da? Nire kasuan hori ikusita daukat. Guk aitak hori egotzi zigun, jatetxean da, azti ginen beziten, bitu. Ik lehatz on batekin, bakak zoze txarra itia. Baina lehatz txar batekin, inoiz ez dek platerro nateako. Hala da. Egur txarrakin, Berdina. Torri bai, garrantzi handia ematen diot, bai. Eta nun bilatzen deza, gaur egun arazo asko tendia esaten duena. Gaur egun kultiboak eta, kultiboak dira, zuaitzak azkenean kultibo, eta daude gaur egun, eta zaila da topatzia leku baten maitasunez ilargiei bera eta mozten duena zuaitza, ez da? Baina berriro ere bizitzak, tipo baten gana eraman ginduan. Atzea pausua inbiar deu eta horrekin nahi. Nolabait gizon bat da, gozetako gizon bat, egurrak, zuaitzak eta asko, maite edo azera kargarritasuna dauka materialarekiko, orduan, mimatu egiten du materiala. Ez, orduan, gainea zuaitz bat moztutzen duenean, gero ere, nolabait, beste bost, zazpia marbat landatzen ditu, bere gauza dauka, horrez? Baken dut, landatu, oso eramaten naiz berarekin, eta bera da pixka bat, hortikan, gero ere, bizina izen tokian ere, baserri askotan ere, egur zahar asko eta dituzte, tabloiak eginda, itonak egindakoak, eta horrelako gauzak, bizbei... Hortik garrapatzituko, eraikin zarrak entzen dituen baserri zarrak. Bizbei eskaintzen dizkiate horrelako joiak, altxorrak. Hori gertatzeana da, nik tokatu zaite bai, igual aritza bat, zarra, baserri zar bateko eta, fosilizatu da bezala daude, ez da? Osea, taladrua sarture ez ia. Karo, ja nolabait, ezetasun guztia juntzaio eta herria bezala gelditzen da. Horietako materialetu badaude ezin diena landu. Ezin dia ez da landu, ez da? Ezin dia edo, nolabait... Zailtasuna desberdinak. Igual eskulturak edo egiteko, baina tailatzeko edo gauza finak egiteko zailtasuna dituzte. Gotzon, hemen, landa lanai gaituk, garbituek hori, nik tipulina goxatzen, nahiko izango gaurko erretantzako. Ingoetena da hemen, goxatu deu pixkat, txurila dagoen nika, baina xamurra, botako jotemen irugilarra, eta hau goxatzen jarraituko da. Eta hemen ningo deuna da, nire gustatzen zaiten alabai letxua iten deten nian eskarola o edo zer gauza, ura hotza jarri, ura hotzakin ondo estali, eta hor utzian marba minutu. Zeratikan, batzutan urakin pasatzen degola, eta lokatzak eta beti eta juten dira, baina lokatzak lehorra eta peauta balin badao, komeni zaio 5 minutu uretan egon, gero ur hori aldatu, pixka moitu, ura aldatu, eta goiak alditzen primeran. Ni bitura txarra daukat, ni horri garekin juten nahi lokatz pizkagatzen behar eta txitxare bat, ez tekez ergatatzen, Lasai egon. Proteina, ez? Bueno, hau martxan, esan bezala, hau ere bai, eta bitarten jungo beha, ondarri bira, tatapaz gastrotekara, eta ikusiko zu, haningo igue ogitarteko bate bai, iarra ez, urrengoa, guazen ikuste. Kaixo, Joseba, eguerdion. Ongi etorri, ondarri bira berriro. Gure txera, tatapaz gastroteka. Eta orain, goazen barrura, zeo zer goxo-goxo egitera. Gaur, bokata berria aurkeztuko dizuegu. Bokadillo izendik ez dakat. Oendikan pentsatu berra. Karta berria entzako izango da. Baina, hemen dakagu, osakai guztiak, Men ogia, printzipalena. Bokata horentzako, pizza antzeko, focaccia, oitako italianoak. Gero ingo dugu krema bat,
Gazta kremakin, zingo dugu ba. Gazta zarra, Iliazabal, 3 urteko gazta zarra botako jogu gainean. Eta pepinilloak ebai, mostuta, txikituta, gozo, eta hau, bokata barruan, ra, mantekila bezala jarri. Beti bezala urtero, zeo zer aldatu behar dago. Zeo ze berria. Eta urten, bokata berria. Eta ez bakarrekan bokata berria. Beste platerake berdezberdinak izango dira. Mantenduko ditugu batzuk beti bezala. Baina, pixka bisitazuna hori eta gure lagunei dit, bai, eskaintzeko zeo ze desberdina. Gabona pasatakeo, itxi genuen, bidaietu edu, etorri gara Brasiletikan, imazteren gurasoen etxetikan. Hemen jendea, eurilla, kaskabarra, elurra eta ez dakizer, takukan, galtzamotzak, txankleta, itxasuan gozo pasatzen egunak. Eta guain, hemen txegode berriro, energia toperarekin eta berriro plater politak egiteko. Aragia, xerratu, xerra finakin, txekorra aragia da. Osagairik printzipalena, azkenean. Zer dakagu, bazio astelainaz, euskaraz aletare baitetzen zaio. Grasa, infiltrazioa oso ona. Ze egiten dugu, gatza, piperra, espezia batzuk, sekreto batzuk pixkat jarratu bergo, bestela mendanak otatzen da. Boltsa batian zartu, eta temperatura basuan, 36 orduan egosi. Eta ateratzen da, berak noroko koloria, arroxa koloria, eta gero xamur-xamurra. Jateko, dios, zeharra. Tomatiak, hemen tomate txikilloitakok, baratxurik mostuta, konfitatu zartaian edo labean. Lehen parte hartu genuen, kompetizio batean, Espainiako bokadeorik oberena. Daramazkigu 2 urte, bokata polit batekin nire izena gainez dakala, no? Big Adur. Zerratik Big Adur, ez dakit? Kristo bokadioa delako, txerria ez dakizer, eta 2. posizioan geldu ginen. Orduan, aurten, bokata berri honekin, nahi dugu, lehenengo posizio batzen dugun, medaia gold medal, atzen dugun. Eta gero, bukatzeko, ardigazta xerrak ebai jarri eta goinean. Olio txantxa bat goian jarri eta labea zartu. Ras! 8 minutu pasa, errukula edo kanoniko ditako ensalada pixkat harinatuta jarri, gainean, eta listo, primeran, jateko mukua. Bueno ba, tamen txedakagu gure bokata, goxo egina, Eta bakizute nun aurkitu ez da, Tatapaz Gastroteka, eta nun Hondarribian Azenolako herria. Así que bueno, agurre, aio! Ai, ama, Adur, oidekoi, ogitartekoa, Ze itxura, eta, Brasilen, zea, Bale, inbirila ez eman guri da, txankletetean da oporretan, baina, bueno, behintzat, energiakin etorri aiz, eta aizor buru belarrik, udan hori, ondo jaten emateko, gauza berrekiten. Horrela jarraitu, eta pasatuko nago bertatikan. Bezarka da hondi bat. Bueno, gurean jarraitu berde. Hemen, tipulina eta 3 jarra goxatzen nahi da. Pixkak edo goxatzean ian, orduan botako jot, whiskia. Bitarten ingo deuna da. Baitu, zuke entxaladakin jarraituko zu. Ja, hasi zela entxaladakin. Primeran? Baitu, hemen digan gajo katea berritugu, bale? Eta gajo kateatzeko, baitu, ite jo, bastarra moztu, beste bastarra moztu, gio pomelokin zukin gozu, oso ikan, bale? Eta gero azte zea hola, eta zuretzako errexea izango eskultura moitzia eta labana moitzia, labana hamdile gila, netzako, txikila hartu geho, bale? Txikilakin ealdain, Piskat motxago inbiar da, mosketako hola. Bai, hobeto moldatzen nahi. Bale, hola jutezea. Nire bizilaguna hartzaia dana. Bai. Gazta eta mostutzeko horrelako labana ematen didanean. Bezari honei beste tamainuko... Nahi gabe eta pusketa ondila moztu, Horrelako espatakin edo bitzea, Bai. Eta hemen inbiar dena behitu, Nik hau haundilakin hobetu iten dut. Zeratik, ikustezu gajok nola dauden, ezta? Bordu hartzen dut hemendikan, horrela iten dut, hemendikan, horrela iten dut, eta garbi jateatzen dut. Honekin berdina dakazu itia, horrela egin. Bakarrikan, hau pixka eta mutzo da, hola. Golpe txiki bat emo jotu. Venga, hor dakazu. Eta saiatu, eta gero pomelokin berdina. Eta gero, hemen gelditzen zaizunakin, eskukin zapalduko zu, eta gero, zuku bateako zu, ingo deulako hemen aleinitu hasi apiakin eta bar, bale? Baina kajito garbi-garbiak entxalada botatzeko. Bale?
Bueno, oso ondo, eta presik ez dakau, lasai jun, bale? Eskulturak egiteko garaian eta eskulturak eta ere bai, lasai jun beharkoa, ez da? Bestela erresa izango atzea pausu egitea, ez da? Hor liada bat iten bai, mekatxiz la mar, ez da? Bai, a llorar. A llorar, mekatxiz la mar. Bai, nola bait, egurra eta harria badira material batzuk non ez dute onartzen fallorik edo egitea. Ba, ja, guri erretze zaigunian bezala zerbait, ja, aio pela jo, ez da? Hori da, pixka bat. Hortarak orduan, hasieratikan ja, ondo prestatu behar duzu, maketa eder bat egin, bozeton batzuk eduki, nolabait, jakin behar duzu nola zoaze. Vale. Ez, gero, batzutan, bideo hortan edo, materialak edo igual, sorpresaren baten dizu. Eta beste bideo jarraitu behar ezu. Ez, eta onerako izaten da, baina nolabait, bai, zerbait finkoa edo eraman behar duzu. Eta nola inspiratzen zea? Ze motatako eskulturak dituzu? Zer, ez dakit, gehiago... Ez, inspirazioa, azken urteetan edo, basoan ikusten ditudan irudiekin edo nolabait hortikan ateratzen dut. Baina gauza, nik esaten dudan bezala ere, inspirazio bat ere, instante bat izaten da, orduan, batzutan ere, edozein egoeretan edo nagoela, hor, irudiren bat edo ikusi dezaket, niretzako ederra edo dana, eta hori ja muralean edo ikusten dut, edo eskultura bat egiteko aukera ematen dit, beste batzutan, enkarguzere lan egiten dut, orduan ja, bezeroak nolabait gidatzen dit. Eskaeran ari da, ez da? Zer nahi duen, edo erretrato mundua ere asko gustatzen zait, baina hori da pixkat egiten dut lagunentzako, edo... Pieza ikusten dezunien ebai, horretorte zaizko itiak ebai, ez da? Segun zein borra, o zein motatako etorte zaizun, o ze kurba dazkan edo ere bai, edo ez? Normalean... Lehen da bizi egiten dezu historia eta gero egurran bila gotezea. Beste erara batera lan egiten dut, bai. Hori ere posible da, Ez que horrez autu nunik bat, bakion uste zala, jute zala urizkinako egurrak topatzea, eta gero egurrak adarrak eta horiek topatzen zituen, ja ikuste zion irudi bat, eta ja hor dut jutetan pelikula lan egiten duen jendea, baina ni adibidez ez dut horrela lan egiten. Ni ja... Enbor bat edo ikusten dudanean, nolabait ja pixkat ikusten diot, barrutikan edo zerratera dizaioke dan, edo ze figura egon liteken, edo pixkat... Eta esaten dezuna zelan, ez da? Eta orduan iten dezu bozeto bat. Gero, iten dezu berdina txikilean. Jute zera nola ja? Bozetoak izaten da lehen da bizi, apunte batzuk hartzen ditut, adibidez. Basora jutena, ez ikusten baldin baet liken eder bat, enbor baten azalean, edo erakargarritasuna ikusten liken bat ze polita dian gaina, Oso politxak. Gaina ez dakizun, baino nolabait dia planeta hontako bizidunik aintzinako genak, edo... Baina esaten due, lekua oso naturalaren badatan kontaminazio gutxi ikusten dela, liken asko daun lekutan, asko esaten nahi dula, ez da? Bai. Eta horretik baso barrutan eta egutezea iski barroa eta han ikusten duzu, ez da? Hemen karretera onduan ez da ikusten likenik. Ez, baina, bueno, gure hirietan eta horrela, Donostian eta horrela ikusten dira, parketan eta... Itxasoko aizeta garbila jango galako, baina esaten du... Bueno, baita. Gaina likenen asuntu ere asko gustatzen zait, nolabait osatuta dagoelako... edo bi osagai dauzka, alga bat eta ontxo bat. Eta bien arteko elkarlanaren ondorioz, aurrera ateratzen dira. Orduan, kontzeptualki ere, oso idei politxa iruditzen zait. Elkarlanaren bitartez, nolabait gauzak aurrera edo ateratzea. Ze, ona. Eta adibidez, liken hori ikusten duzu, eta hori ziten duzu, aurrena papel baten margotu? Bai, nolabait margotu, beste batzutan arrazki bat ateratzen diot, zen... Akas igual argia jotzen dio era batera, non hori da pixkat erakarria egiten zaidana. Orduan, marrazki atera edo argazkiak atera, eta gero eskultura bat egin nahi baldin badet, egiten dut maketa bat plastilinarekin edo modelo bat esaten dana. Eskultura hori txikiagoan. Eta hori pixkat ikusten dut, funtzionatzen duen edo ez, ze mugimendu eman behar dio dan, eta ja nolabait ikusten dudanean nire gustokoa dala edo, orduan ja, marrazkia igual handiagoan egiten dut, edo ja materiala erabakitzen dut, zen eurrita, bueno, pixka ja... Zemat irauten duelako prozesu batek? Batzutan igual askarrak ajutia eta beste batzutan atzea eta horre eta ibili laik ez, da? Bai, nolabait, hemen erakusketan ikusi daitezken lana, gutxi gora bera 4, 6 eta urte bateko lana dira.
Horrela... Orduan sekuteza, gauza batekin baino gehiago esku artean, o batekin bakarrik gutezea, zatik anor artistak asko izate, zate, igual gauza bat, amekatxila, hau alde batea utzi berde, eta beste zozarekin jarri. Saiatzen naiz, gauza batekin hasi, eta horrekin bukatu. Baino gehienetan, enkarguak eta ateratzen dira, erdian, orduan lana pixka bazertu egin behar da, enkarguari aurre egin, eta gero berriro jarraitu, eta horrela. Ni barkatu, ez dakit ondo egiten ari naizen. Ondo indek, baina ikusi nik indiatenadek, behitu, nik indiat bakarrikan gajo harrapatu. Imaixu da, Inberdek hola, eta hau harrapatu. Hemen de berdina, horrutzi, zurilla, eta hau harrapatu. Eta gero, honekin berdina. Eta gero ja, hemen gelditzeken jukua, zanpatu eta honea gota. Oso ondo ba. Ez dut utzi ez. Igualdik honena botako zio, lasai honai. Ez zio kuio ikan. Nire atxila. Ondo guaz. Goxu bateak hori bai. Ni nire lanean hitz egin dezaket eta gauzak egin, baina honekin konzentrazio tope-topea behar diat. Biatzik eta moztu, hori garrantzitsuna. Bueno, hau ere bai martxan. Jungo izena da kurosana aplastatzen, eta ere bai ja tostatzen hemen sartaian. Eta horregatik ateko hemen guen sartaia handia bai, leheno ateatela, eta nekin ez da zergatik ateatzen. Bale, hau jarriko berotzen. Bueno, eta horra adibidez, nola egiten dezu? Gero esan dezu hori likin hau margotzen dezula, nola gutezea horri bizitza ematen? Bai, nola bait, taila bat edo egiteko, hol batzuk edo hartzen ditut, segunda zen eurrean nahi dudan, holak elkartzen ditut, eta mai bat izango balit bezala edo plano dago dena. Hor, marraztu egiten dut, atera nahi dudan motiboa. Adibidez, gajo hauek, atera ditzazket, edo pomelo zati hauek, marrazten ditut. Eta aldameneko material guztiak kentzen juten naiz, orduan ja reliebeak sortzen hasten dira. Eta gero, gajo hauek duten mugimendua ematen diet, eta gero ja, lan batzutan margotu egiten ditut baita ere. Hori likenai horra lana, ez da? Likenai da itzal horiek eta esan liken historio horiek, ez da? Delikatuak, baina netzako joku politia da. Orduan, jentazok esaten dit, eta ze pazientzia daukazun, baina nik nire burua ez dut ikusten tipo paziente bat bezala, nahiko urduria naiz. Eta horrek, igual lasaitu itik eta dana, igual horrek murgiltzea eta buru belarri jartzen, ez da? Balitek, Bai, pixkat, orain, pixkat, aurkezten dudan produktua edo da, nolabait, eskultura eta pintura arteko obra bat. Nire pintura asko gustatzen zait, baina, bueno, bizitzak eraman nahu beste disiplina ontara. Behin da berriro ere batzutan, toki batera jun nahi duzu, baina... Bai. Korrontiaria balin bada, areka aman bukatzen zuen. Bai, nolabait, ni uste hori dala zentzuzkoena. Eta adibidez, harrira saltatuko jau. Harrian ebai, antzeko zerbait iten dezu? Prozesua antzekoa da? Osea, iten dezu aurria aukeratu, gainean marraztu, eta debai puskatzen harria gehiago, harria adibidez, erliebean edorla ez du lantzen. Harria lantzen dut gehiago eskultura mailan. Zen harriak ematen dit ere oso dimentsio handiko gauzak egiteko aukera, orduan ja material hori erabiltzen dut, eta kalean piezak eta ipintzeko arrizkoak egiten ditut. Baina pixkat prozesore berdina da, idei bat daukazu, batzutan ere ideia etortzen zaizkizu ere, zerbait irakurri duzulako, edo, orduan ja, nolabait buruan ikusten dut ideiren bat. Eta prozesua berdina da, baino oso desberdina da laniteko teknika, ez da, o ez? Teknika berdintxua da. Berdintxua da. Baina materiala askoz ere gogorragoa da. Golpia da desberdina igual. Bai, eta ritmoa. Ritmoa askoz ere mantxoagoa da. Baina esaten dut, harriatik ezin zera serretu, nahiz eta... Zendia, nori ja ikasita daukat, baina hasieran ere esatezun, bueno, zati hau edo egingo dut egun batean. Basten zehar joka eta igual lau egun. Esaten nuen, ze pasatzen da, ez? Eta ikusi nuen, harria bere ritmoa daukala, orduan... Bere ritmoari jarraitzen baldin badiozu, utziko dizu. Bestela, hankasartuko. Bestela, lesionatuko aiz, eta... Eta dana eskuz eta mailuak inda zintzelakin, o bada, beste aparaitu bat... Bai, pneumatika... Ez que hona izinolako batekin, bai. Usur bilaldian da ibilintzan hola... Bai. Gaur egun, herramienta elektrikoa ditugu, rotaflesak eta desbastak egiteko, eta gero bai dagoela herramienta pneumatika dozuk esan duzuna. Nola bai, zintzela dala, baina pneumatikoa da, orduan... zu kolpea ordez, bera jotzen dizkizu.
gero ja, segundatze pieza egiten dizun, azkenengo detaileak eta, igual bai esku, hor ere, material ezberdina daude, harri gogorragoak, biguinagoak, harri guztiak ez dira berdinak. Eta beti naturala, edo nasketak eta gaur egungo masa kompakto eta erabiltzitu zuen? Noiz bait, egurra eta harria nastu ditut, eta burnia pixka bat, baino ez igual harriari fallotxoren bat atea zaiolako, igual lantzen zuen zen neurrian, igual erditikan edo zulotxoren bat, orduan, bueno. Kudeatu behar izan dezu eta beste... Eta igual, epini egurrezko partxe bat, eta integratu, baina bestela nola material bilutxikan gustatzen zait horrela. Ona. Edukitzea... Bueno, hemen ningo zuna da, behitu, gajo konea bota entxala dantzat, eta honen zukua honea botako deu, gero alinito iteko, bale? Eta bitartean jungo geha, Txema Paskualena Gasteizen dao, eta ikasiko deu amaorea nola iten dan, eta nola etxian prestatu, eta zertako balion. Guazen artista na, Txema jauna. Bueno, Joseba, eguerdion, zer moduz, aspaldiko partez. Bueno, hemen nauzue, Artepanen, Gasteiztik, Txema naiz, eta gaur erakutsiko dizuet amaorea nola sortzen den, eta nola erabiltzen dugu gure ogiak egiteko. Orea azken fina da lebadura bat, legami bat, eta zertarako erabiltzen da, eta zertarako erabilida beti, gure ogiak altzatzeko. Gure ogi guztiek daukate orea ama. Kasu batzutan bakarrik hartzidura edo fermentazioa da egiten da ama orearekin, eta beste kasutan nahazten du ama orea eta legamia. Hemen daude ogi mota guzti hauek bakarrik fermentazioa egiten dira gure ama oreekin. Gari ogia egiteko, gari ama orea. Espelta ogia egiteko, espelta ama orea. Eta zekale ogia egiteko, zekale ama orea. Hau azaldu eta gero, obradorera joango gara, eta erakutseko dizuet ama ore bat nola sortzen den. Zuen etxetan ama ore bat egiteko edo sortzeko, behar duzue gutxienez 5-6 egun, irina eta ura, besterik ez. Orduan hemen daukagu, lehendabiziko egunekoa. Hemen zer dago, nazketa bat, bakarrik, irina eta ura. Ze irina mota dau, integrala edo erdi integrala edo zaimi integrala, zeren hemen legami asko daudelako. Eta kasu honetan ere da ekologikoa. Olako goiara bat irina, gehitu ur epela, eta nazketa daukagunean, itzipotea, utzi toki epel batean, eta asko zerrezago egingo zaigu udan neguan baino. 25 gradutik gora oso ongi bizi dira legamiak. Oso konten dauden. Bigarrenean, iaia antzeko parezido. Oain 3 egun egin genuen potean, ja ikusten dira burbuiak. Eta usaina, ja desberdina da. Nik esango nuke jogur usaina duela, laktiko puntxu bat. Eta oain dela 4 egun sortu genuen potean, ja bizitza nabarmena da. Burbuiak ikusten dira, altzatu eginda, eta laktiko puntu hori oso gozoa dena. Zer egin dugu pote bakoitzean, egun bakoitzean? Bakarrik, gehitu irin pixka bat, ur epela, mantendu toki epel batean, eta utzi hor, besterik ez. Egunero kendu pixka bat, gehitu irina, gehitu ura, nahaztu ongi, eta utzi hor. Eta, aipatu dudan bezala, 5. 6. egunean, izango dugu, gure amaorea prest, ogia egiteko. Honekin zer egiten dugu, gure ogia egin, gure rezeta egin, baina beti mantendu zatitxo bat. Eta zatitxo hori edo mantentzun dugu ostegailuan, edo hurrengo egunean ogia egin behar dugu, elikatu berriro. Irina, ura, utzi fermentatzen, eta ja dugu prest gure amaorea erabiltzeko. Gu gure obradorean, 5 amaore ezberdinak ditugu. Batzu sortu genuen dela 20 urte, batzuko egin dela 30 urte, beste bat Italiatik ekarri zigun lagun batek
gure panetonea egiteko, eta teoria dauzka 70 urte, eta, bueno, gudera gure altzorrak, gure obradorean egiten duguna, zaindu, mimatu, elikatu, eta nola ez, erabili gure ogiak egiteko. Ama oreak edo legamiak edo lebadurak egipziarrek sortu zuten hartzidura, fermentazioak, bai ogia egiteko, bai garagardoa, bai ardoa. Hemen duzue legami komertziala. Hau ez da legami, batzutak esaten da, legami kimikoa, ez, hau ez da kimikoa, hau da naturala ere. Hemen daude legamiak eta hemen daudenak berdina dira, bai, normalean, bai, antzekoak. Hemen gertatzen da hemen daude, milaka eta milaka legami, eta hemen askoz gutxiago. Orduan zer gertatu zen 19. mendean, okinek hasi ziren legamiak erosten, eta utzi zuten amaren erabilera askoz komodoagoa zelako hau erabiltzea. Baina, zergatik berreskuratuko dugu okinek amaorearen erabilpena? Eta hor dago koska niretzako, hemen bakarrik ez daudelako legamiak, baizik eta legamiak eta bakteriak. Eta legamiek eta bakteriek lan egiten dute beraien artean lortzeko gure ogiak askoz osasuntxoagoak izatea, lortzen dugu sapore berezi bat, lortzen dugu aroma edo usaimen oso gozoa, eta lortzen dugu ere ogien konservazioa askoz luzeagoa izatea. Eta ogi hori jaterakoan, nabaritzen dugu, digestioa egiterakoan, oso ongi egiten digula. Bueno, espero dut argi geratu izana, ere gure amaorea, edo amaren sorkuntza nola egiten den, edo egiten dugun. Animatu zaitezte, etxetan egin, eta gero animatzen bazarete, etxean ogia egiteko, ikuste dut polita dela, eta esperientzia polita hori etxeetan berreskuratu ogiaren usaina, ezta? Eta, zalantzaren bat balin baduzue, hemen gaude Artepanen, zaretuko gara argitzen, eta besterik ez, eskerrik asko eta nahi duzen arte. Hau, Patxema, gora mamia eta gora Artepan. Ta mila esker, ematituken aholkoiek, beti arraituketa, azkenian, hainbeste urtien dabilen batei, ni beti ikasten irekin txema. Bezarka da hondi bat, eta eskerrik asko, eta urren ere ire saiongo gaitu. Gurian jarraitu berdeu. Hemen indeuna da piperrak atea, hemen irugu jarra eta tipulina goxatuta akau, dena hogita artean barron dijoa, Entxala da, falta zailo, hemen alinitu ingo deu, siapiak inda olibakin, gatza pixkate egoteko jau, eta hemen gajo gaineta, letxuga kendu jogura, botako dugu gazta, tipula, mazpasak, eta entxala da listo. Nikin biharretena da pepitua prejitu, xerra alegila, eta zu maionesa prestatu, bale? Primera, venga. Bak ikiten, no? Bai, etxean egiten dut behintzat. Venga, bikain, da mosten basaik, errekuperatuko ju. Bai, hori izte egiten, mostuta etzen basaik zebe? Jode, orain esango de gauza, nahi zain mostutzen sekulan. Vale, orduan ez ikasiko dela errekuperatzen. Osea, egurra bai mostute zaik, baina tarrilla bai, maonesa ez. Horrengo, lehen da diziko aldi, izango izateke, benetan. Vale. Bueno, hainbeste lan indituzu, hainbeste aldetatik anibidizea, zin izan da zure obra esanguratsuena, hola berezilena, esan dezu, peo, nekin goiatu nituan gustoa, hau izan nuan. Badaude bakar batzuk, Zenbat urteia hontan, zenbat urteia? Matematika, hogei urtekin hasi nintzen, 52 dauzkat, pentsa. 52, hola. Bai, badaukat kalean Xenpelarren omenezko eskultura sari bat, proposatu zuen errenteriak udalak, eta nire proiektua irabazleatea zan, eta horitzapen nosona daukat. Zeintzen nuen egun hartan. Egin nuen, nire proposamena izan duzan, hildakoi eta zuhaitz bat landatzen zaien bezala, proposatu nuen metalezko zuhaitz bat egitea, non zuhaitz horrek Xenpelarren fruituak eta ematen zituan. Eta fruituak ziren, Xenpelarren bertso batzuk, bukaerak, Horan oso politizan duzan, zeren proiektu atea zenean, gero Andoni Egaña parte hartu zuan, eta berarekin nola baita aukeratu gendun ze bertso ipini zuaitzen frutuetan, ez? Ona. Eta gero inaugurazio egunean ere zen Xenpelarren omenezko eskultor hori,
Oteizak egin behar zuan frankismo garaian, baino ez zioten utzi. Orduan gero, egaina bota zidan bertsoa, izan duzale horrako zerbait, Oteizak egin izan ezin duena, uegunek egin digu. Orduan izan duzan, ni horrekin gelitu nintzen unkituta. Ona. Oso ona, tipoa... Gero ere, beste lehiaketa batzuk ere irabazi ditut, Usurbilen daukat Sagardo egunari buruzko eskultura bat, iturri bat da, proiektua iturri bat egitea zen, arrizkoa, baino Sagardoarekin zer ikusia zeukana. Orduan, bi beso egin dituen, nolabait botila bat ipini nuen, eta Sagardoa erortzen da edalontzi batera, ez pixka txotxa egiten den bezala. Gero, badaukat beste oso lalmajoa, ez gelditu din behar nahi. Baina eskultura naherra, guko bokailo eite jau, eta rakarra, eta bokailo baio. Eskultura hor gelditzek, Bai. Gero dakat oso... Ordure ondo inberdek, estela. Lan berezi bater izan duzan, El Grecoren kuadro baten erliebea egin nuen, Karrarako marmol txurian, hori bai dela materialik ederrena, harrian. Eta, horrelako gauza batzu... hainbeste urte izan du dira, orain buruari eman behar diot, horrela... Eta keio gustatzen zaik adibidez, herrian ikusiko eken eskultura bat itia, han erdian geratuko ekena, edo norbaite etxeako zerbait xumia eta behaintzako inbiardek. Beste xarmate ukiko ere bai, no? Bai, hombre, gauza da, kalean edo ipintzen dekenean eskultura bat, hombre, nolabait ja, jende askoak ikusiko du eta beste dimentsio bat dauka. Etxean edo ipintzeko egiten duzunean edo, beste intimitate batekin edo egin daiteke. Maionesa listo, ez da imostu, ondo, Gotzon? Ni horrela usten dut, pixkat ez dakit. Lo dicho, ondo. Bai. Oso ondo. Beitu, hori listo, baztertu hor, hau oida, garritza gotako nik, hola ite jau, trak. Vale. Nago. Kolpetxo pare bat, dena ondo, harrapatu, hau arbitzea. Egi esaten baizut ez dut probatu jakiteko nola dagoa, baina, Gatzan puntua. Goxoa gongo da. Seguro nagoa ekela. Eta neti boteio momentu batian, hau kenduko deu, eta nidazkat osai guztiak prest, inbiar deten deuna da, beitu, Haure danetzik botako zioten, beitu, gola neusten erdiakin nahikoak haula. Hemen ere bai pasa botako ditugu. Bota bertara, nik tipula moztuko dut, eta zuk gazta pusketak bota bertara. Bale? Venga. Gazta pusketak bota. Lontxetan egiten ditut horrela pixka tiratan. Tiretan in, eta beitu hau botako jogukelo. Alinu hemen daka hau indaia. Mostazakin, da olioakin, da bai pomelo zukuakin mota dio. Tipula ere bai moztuko izut, eta hemen dakau dena ja, montaia egiteko. Egunero etortzeko gogoa sartzen da, Bai, ikusita. Hombre, gero gaina hemen earki pasatzen dugu, ondo pasa, eta gero hau jaten gelditu, gaur egun ikusi, eta gero nahi duna, ondartza, bestia siesta, eta gero bakoitza berea. Hemen pusketa batzu azkau, eukeni, emateu beti soberak etxea, otarra izkabalin badaude bai, eukeni. Eta hola, segiltzea, eutarraizka jartitu hemen mai gainean sortzi eta zati eukeni, lauki nahiko akak, Venga, hau bota barra, oso ondo. Vale. Ondo zaintzen duzu jende hor duen. Hombre, ala, bihar da, hemen dana posik etorri behar dugu. Jarraitzeko etortzen, gelditu gabe. Vale, gero ingo zu betu, dana naztu eta poli-polita hemen jarriko zu. Vale, osea, que orain, venga. Hori aloloko, bota, hor... zukua bota, dena naztu. Zure ikusten zaizun bezala, baino... Oso ondo aiz, oso ondo aiz. Eta posible. Venga, ingo deuna da. Hau adibidez, azpin. Venga, bagoaz. Pepito, earrein deuta gaurkuan. A ver, hemen, maionesa pixkat, takatra, iepala. Ikiston bokaio inberdi gaurkuan, Hemen, guain, sarrezkatxu hartu, eta hemen gainean, xerra bat, zitxura zera gonen. Txak, eta bire bai, venga. Barroa. Listo. Oso ondo. Gio behitu gauza tingo dugu, Goiko txapela. Hemen jarriko jati. Hola. Zurratzen, nola flojo ibiliko gaituken, gaur. Bai. Gero hemen, tipulinak inin deuna. Irugi jarra eta whisky pixkat. Vale. Beste alde, jarri berritu guain, pipertxuak. Artela nahu ila listo, zekau, Entxala da? Venga, beste bol txiki hortan ipini beharko dut. Jarri hor. Erdila jarri. Vale. Vale, aurrena naztu hori, baitu. Hemen txe.
Bai, hartu bizardezka, eta ondo naztu. Ah, bueno, ni beti eskukin. Eskukin? Bai. Bueno, Eskukin guretzako hartzen. da egia esan, gu jango deu. Ez oiturari ez, baina, bueno, ondo dago. Un astutzen. Venga, hoi listo. Erdila jarri, listo. Hemen dakauna, falta zaiona honei bakarrikan, txapela jartzia ja, bai? Bueno, ordun, Kristina neajun nahi dunak, ordutegiak, sarrerak, nola kudiatu behar dago? Han libre dago une oro, nola dijo? Libre dago, bai. Astelenetikan ostiralera, 9:30 ordu bitara, irekita dago. Larun batetan, goizta txaldez eta igandetan goizez. Eta area jun, da disfrutatu. Eta zuan zaude, oso ikusteko aukera da, zuri horko lanak erostia daude? Bai, erosteko daude denak, baina nire naizan egunero egoten. Vale. Bai, bisita gidaturen bat daukatela, baina bai, detu beharko lirateke, nolabait nian ere egoteko. Bestela, ni taller gizona naiz eta tallerretik anateatzea ez zait gehiagiri gustatzen. Earren diun hemengoan, bueno, nahi zuenak. Impresionante, Gotzonen lanak ezautu, impresionante. Kristina neajun, eta gu hemen txegilditzea. Hola, bokaio simplea jaten, da gaur egun ikusten, ados? Impresionante. Eskerrik asko. Venga, Eta jarraituko esatzen, da holako gauza politak iten. Berdin, vale? berdin. Venga, agur. Aio.